2009ko urriak 8 hain zuzen, motibo elkarrien batek alkartu baitu gaur hemen. Kanta dezagun egunak azte, hau batez eta boz. Festa bitxia eta bizia, ospatzen da elgoigarren. Festa bitxia eta bizia, ospatzen da elgoigarren. Etxe honetan gurasoak anaiaren aldea, kale hauetan gorazta solaz, herritarrekin batera. Gero mundura haraka ona, jakintzaren baratzea, euskararekin liuratuta, maite ginduen antzera. Euskararekin maitulatuta, maite ginduen antzera. Nik ondokatxo naiz, sortzez tuterakoa eta Euskaldun berria, baina Galatetarri esker, Elgoibarko Gotzon Romani esker, hain zuzen ere, Euskal munduan sartuta, eta horregatik izan nuen aukera, Gotzonekin adizketasun handia sortzeko gure artean eta elkarrekin ibiltzeko hainbat eta hainbat tokitan. Berak, ondo dakizuen bezala, baserri joan zen, 7 lurraldeetan, euskarazko altxorrak hartzen. Berak esaten zuen euskarazko unibertsitatea edo euskararen unibertsitatea baserria zela. Eta 7 lurraldeetako baserrietan ibilita, liburu mardulak, atxotitzak adibidez, idatzi zituen. Baserritarrei esker esaten zuen berak, eta horrela, iparraldeko Aierrako Kapotenea baserrian, bizitzen familia bat, Andre Martinon, oso ezaguna, euskaltzaliak, Andre Martinon eta bertako apaiza zen Michel Lekuona, euskaltzalea, bersosalia, oso ezaguna hegoaldean, gaztagintzan ibilitakoa, Michel Lekuona, buratu zitzaien ipar eta hegoaldeko baserritarrak batzea egun batean. Eta zein egun, apaizak nolabait festa eguna eta herria festa eguna duena, maiatza bat, San Joseren eguna, langilearen eguna. Eta gainera euskararen langileak eta horrekin lotu genuen, eta 1986an, Gotzonen erekin hitz egin zuen, iparraldekoekin, eta holako batzordetxo batek heldu genion antolakuntzari. Hau da, urtean behin, maiatzak lehena beraz, iparraldeko, hegoaldeko, provintzia bakoitzean, lurralde bakoitzean, urtez urte joatea, ara, ezagutu bertakua, hasita beti eukaristiarekin, mesarekin, Gotzonok nahi zuen, eta guke bai, apaiz talde bat sortu zen, edo inguruan ibili izan, adibidez, Kalmerdarrak aipatu nahi ditut, Patxi Uribarren eta Luis Barraiazarra euskaltzainak, eta Pilare eta beste euskaltzain lagun batzuk ere, beraz, baserritarrak, baina baita ere euskaltzaindiko edo euskarazko kulturako jende hauniz edo lagunak batu ginen, eta horrela, lehenengo urtea Loiolan igan genuen eukaristia, eta handik Azkoitiko Aitolazarra jatetxean, beti baskari eder batekin eta baskalostean, euskal dantzak, kantak, eta baita ere oso garrantzitsua, elkarren berri eman, zer moduz baserri batean edo bestean edo nola zaudeten edo horren inguruan beti bertakoa ezagutu, eta hori da laguntzeko bani sartu nintzen antolatzaile modura, eta baita ere bertako baserria beti laguntzen zuen bertako jendekin harremanak, eta horrela ibili gera, 24 urtez, hau 24garrena da, noski Gotzon hil zitzaigun,
eta berak egun batzu lehenago aukera izan nuen berarekin agurra egiteko, eta ez zidan koldo, segi aurrera, honen merezi du, ez utzi, eta horrela jarraitu izan dugu, Beraz, Gotzoni esker, ipar eta egoko kultura, euskalkiak, oso polita, euskalkiak nahazte, borrazte, baina, bueno, elkarrekin ondo ulertzen dugu elkarri, egia esan, saiatu egiten geralako ere, ezta? Eta adiskidantza egiten da gure artean, da, joateko baserri batera, edo agurtu, edo zer gertatzen bada, batean edo bestean, beti harreman horiek oso aberatzak izan dira, eta nahi dugu, azkenekoa ospatu Elgoibarren Gotzonen jaioterrian, eta Gotzonen jaiot ezea bai elizan, bateratu izan zen elizan, zoragarria, por cierto, San Bartolome, eta gero orain izan gea jaiotetxean, berso batzuk, Angel Ugarteburuk, jarriak, eta Salvador Neriotxarekin agurra. Eta azken urtea zergatik, Gotzonen lagunak, nagusi haiek, adinekuak hil zaizkigu, hil dira, noski, eta jain semea beste historia bat dator, eta ikusten genuen zailagoa zela ja batzea urtero, eta nolabait amaiera bat jarri behar geniola topaketari. Itxoin dugu 2 urte, pandemiako 2 urte, hau 3. Aukera izan dugu, eta ondo, eta pozik ospatzen ari gara. Asko dira urtetan egon direnak, ez 24 urtetan, baina gehienak bai, 24 urte hauetan etorri izan dira, eta Gotzon euren baserritan egon da, eta harremana jarraitu izan dute. Orduan, zarrengandik, gazteengana, transmisio hori, eta gainera Gotzoneko oso artista eskona zeukan, umetxokin eta gazteekin, eta bere gitarrarekin, eta bersoak, eta koplak, ezta? Horret ikaslekin ere oso harremanuna izan da, beti katedratikoa izan da deuztu, urte askoan. Baina beti esaten zuen, baserretari esker, etxeko sukaldean sartu, baserriko sukaldean, eta zarrengandik hartu hitzak, esan moldeak, atzoti hitzak, eta horrelako hiztegiak egin ditu, eta lan izugarria, ez daki 40 liburu argitaratu zituen. Izan zen, zentzu horretan oso oparoa bere lana, eta bere izakera ere, izugarrik kutsatzen zuen, ez da euskaltzaletasuna askok berari neurri batean zor diogu, bai. Atzeren gabe jaiarzian, etengabeko lanetan, orduta eguna gauezita, trizasko zereginetan, bihotzarero begiak zoli, kuadernoa eskuetan, han eta hemen pitxia biltzen, zazpi euskal herrietan. Han eta hemen pitxia biltzen, zazpi euskal herrietan. 23 baserrieta, 30 liburu, itzaldi sakon ederrazkoak, auskalo zenbat inguru. Lanean irmo, udatan egu, erne bihotz eta buru. Emaitza hori ez da galduko, egon gaitezen seguru. Emaitza hori ez da galduko, egon gaitezen seguru. Pitxia ez da pitxi izango, gordean uhartzen bada. Gaiko jantzita erakusgarri, atera daigun plazara. Izgutxitako mezuan jaso, nahi duenaren zatara. Zeuk esana da, ez da gezurra, euskara ala eskara. Zeuk esana da, ez da gezurra, euskara ala eskara. Etengabeko minak hartuta, buru bihotzetarena. Erakutsiaz euskara dela, gure altxorrik ederrena. Eredugarri izan da Gotzon, azaldu duzun kemena.
arrizko izkiz geratuko da, betiko zure izena. Arrizko izkiz geratuko da, betiko zure izena. Libratuen kanta, lotura guztietarik, gorputzaren mugetarik, azke sentitu nahirik. Azkena zauela, bertsorik sakonena, inoiz esan ezin diren, ez habitako egien, oiurik bortitzena, bortitzena. Oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Nurago, zerraretan, gure peleko hartzaina. Mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Honekin Sigma aldera bazkaltzea.